bera. Eta abiatu dira. Badakite, azkarregi hasiezkero, 3 segundoko zigorra izango dutela, eta formal, epaileak bandera jetxi artetenak, zain, zintzo. 20. segundoaren zain gaituzu. Hor dira. Oriok estropadaren buru hartu du. Segundo batera Urdaibai eta Zarautz, 2 segundora Hondarribia. Gogoratu Castroren denbora, orain arteko honena, bigarren txandako garaileak markaturik Hondarribia, eta lanak laugarren kale horretatik baserri. Bai, kanpoan dute aitzeako egiten du, laugarren kale hori lau hoitan txarrenetakoa da, baina nik uste dute esan ditekela laugarren kaletik Castrok orain arteko denborik onena egin dula, eta gero ikusi beharko litzake beste taldeekideen artean lortu ezkeo tarte pixka bat lehenengo kalea eruntze etortzeko aukera duzula. Naiz eta ez lehenengoa, erdi pareko bigarren aruntzeko kale horreta, pixka bat olatu bat aize hori, pixka bat aprobetxatu nahi dira. Aizea pitin bat behera, badakizue, bakoitzean ari garela, neurtzen hori orain, baina hor da datoa, Orio buruan. Egin, bigarren batzuk baditu, eta hor lehian, eta oraingoz badirudi zail izango dula gaurko irabazten. Oriorentzat 4:45, 2 segundo gehiago Urdaibairi, 4:57, Castroren denbora hobetu dute hauek, Zarautzek ez, 5:02 eta Hondarribiak ere ez, 5:03. Daiteke hirugarren kaletik Oriotarren ontzia, San Nikolas ontzia aurretik dela, eta Zarautz bigarren kaletik zertxo bait errekuperatu dela, Zarautz 6 segundora da, Urdaibai 7, Hondarribia 10. Zarautzek erakustaldia eman zuen Gipuzkoako txapelketan, eta gaur ere, bigarren luze honetan, ongi ari dira enbata traineruko gizonak. Estropadaren buruan, Irakoitz Etxeberriaren gizona. Gurutatu dute ontzia, 9:47, San Pedroren denbora 10 segundotan hobetu dute. Horrela jarraitzen badute, bandera Oriora joango da eta lidertza sendotu egingo dute. Bigarren Urdaibai, 9:48, 9:49 Hondarribiarentzat, Zarautzek maniobra pitin bat irekiagoa, 10:00, Zarauztarrak azken zein talde eta horiek egin dituzten denborak alik eta atzeren naiz eta hemen txanda honetan laugarren egin beste orain arteko talde guztiak atzean guztikoa. Hor dira Oriotarrak 15:04, bikain pentsa San Pedro 15:23 markatu duela hor eta Castro 15:27. Orio bandera bila itxu. Urdaibairentzat 15:17 eta Hondarribia eta Urdaibai 2 segundotako tartean ditugu, beraz burruka amaieran arte izango dugu eta Zarautzen denbora 15. Olatutxo bat, aizean laguntzarekin, eta gero tartean horrela serie bat edo beste ere horre parekatzen dienean egoatzen dira torren ontzi hori parekatzen zaizunean 10-20 batzuk eman, iez egin, eta beste gauz bat izaten da, serie etxe hori eskatu, eta atzean ustea lortzen baduzu, odon buru jate bikoite izaten da. Orio buruan eta San Nikolas ontzian egingo ditugu, ondorengoko metroak, 13 segundo Orio Urdaibai. Equipo, ven para, respirando, no quiero más. ¡Va! ¡Sí! ¡Tiro! ¡No! ¡Esta carne! ¡Algo pasa! ¡Venga, ¡Cállate la puta boca, gilipollas! Urdaibai urbildu da 11 segundora, Oriok estropada eremua zeharkatzea erabaki du. Orio buruan dator, Urdaibai bigarren, hirugarren Hondarribia, laugarren Zarautz. Azken txampan, 20 minuturen bueltan ibiliko dira Oriotarrak. Amaitu dute, 19:57. 17 segundotan hobetu dute Castroren denbora. Hemen da bigarren Urdaibai bigarren, 11 segundora, Castroren aurretik kokatu dira baita ere. Orain Hondarribia eta Castro eunenekotan izango dira. Eta hemen dator orain Zarautz. Bukatu du Zarautzek, 20-23.